gazteak zuzendutako laugarren pelikula da. Eta beha berez zuzendari modun hasi zen, eta zuzendari beti beharak izan esan hori du beha zuzendari izan nahi izan duela. Baina nolabait, zorionez edo zoritxarrez, oso aktore gona da, oso gona da, eta kriston talentu edo, eta horrek paper asko eman dizkio, eta beti hori izan du, zuzendari izateko posibilitatea nolabait pika da parkatuta, ez? Aktore bezala, talentu horrek sari pilot eman dizkio, Aikan esen, edo Cesar sariak Frantzian, eta ez, adibide batzuk emateko, ba, adibidez, bea, Andrés de Chineren Alice Marpan pelikuna saltzen zen, edo Arnaud Desprezinen My Life, My Sex, edo Cuento de Navidad, baita La Cuestión Humana, Maria Antonieta, Sofia Coppolarena, eta inkluso bea ere izan da, presupuesto handiko eta zaun pelikula ezagun batzuk ere egitera, Hollywood aldera, Spielbergen Munichen azaltzen da adibidez, edo inkluso James Bonden pelikula baten laiztoaren papera ere izan du. Baina, bueno, bera egiazteko beste famako eta mundu hori etzaio bat ere gustatzen, eta nola nortzen dut bete ere onartu izan du aktore mundu hori borrotatzen duela, etzaila, dituzen zaila errealitatik kanpo bizitan mundu bat dala, eta berak betiz saiatu da bizitza normal bat nola baitera maten, eta tomartutik kanpo zaratik azken aldi honetan berriz ere frantxez pelikula egile, pelikula eta ikusiko duzu egeio Amerikar pelikula dan baino gehiago, eta berriz ere nola bain mundu horretara bueltatu da, ez da. Eta, bueno, basaten izan bezala, ba, bueno, berak aktore bezala da oso aktore nolabait oso kutxu intelektuala dauke, oso sakona alde batetik, baina alde berean oso interpretazio fisikoak egiten ditu, eta oso esan buratxe da bere espresibitatea, bere aurpegia, eta bater askotan, erabat barruan sartzen da, eta nolabait da aktore bat, nolabait bere barruan nolabaiteko gerra bat egun gobalitza ez dela, zehose iluna ematen du beti daukela bere barruan, erakartarria nola bai, ez? Eta behar bada, konflikto hori ere izan daiteke, zuzendari eta aktore izan nahi hor arteko hori konflikto hori behar da nola bai, atera egiten da, ez hor barruan dago eta ikusten da, ez nola bai, ez? Eta, beno, esan bezala, gaur ikustera bazten pelikula honetan, azkenen demora asko itxoin da gero, abortu bere pelikula horrela ateratzea. Eta, bueno, pelikula hau nolabait kokatzeko garaian askok referentzi bezala ikusi izan dute Jon Cassavetesen filmak. Eta, bueno, esateko, badago paraleloetasun nahiko handia gain zineman artean. Nolabait, giro sordido, giro zikin horiek, nolabait pixka bat, gero aktoren pelikulen fizikotasuna, nolabait garagia pelikulatan ikutxu izan dugu bat ez dela. Gero beste alde batetikan aktoreak eta pasatzen diren gauzak ematen dut hor pasatzen ari direla modu natural baten bezala bezala. Gidoi bat egon guetz barizan zela eta kamaran, hau alitz eta bizitza pasatzen ari da momentu horietan ez pelikulatetikan. Ez gauza horiek nolabait badute antzekotasun bat ez da. Eta beste alde batetikan ere, esan daiteke, Jon Cassavetes bera ere aktore eta zuzendaria zen, eta basen askotan onartu izan du pelikulatzen aktore modun azaldu izan dela dirua lortu izateko gero pelikulak berak eginak izateko. Normalki hortan ere badago paralelismo bat behar bada, ez da bion artean, ez. Paralelismo hortatik kanpo, o paralelismo horren barruan, hobeto esan, pelikula hau askotan konparatu izan da Jon Cassavetesen Killing of a Chinese Book pelikularekin, non Ben Gazzara protagonistak ere eramaten du oso antzeko paper bat, eta de hecho, pelikula honetan momentu batetan esaten du bera aktore horrekin obsesionauta dagoela, eta nolait, azkenen Matthew Amalric-ek, nolait, referentzi hori garbi eta garbi erakusten du, ez du izkentatzen nolait, referentzi hori dagoela, eta Cassavetes bezala oso garrantzitsua dela, ez. Baina aldi berean, nahiz eta referentzi hori horregon, lortzen du personalidadea handiko pelikula bat, eta oso pelikula erakargarri bat, no?